eskarrik asko etortzeagatik. Ikusita ze jende zaudeten hemen, alkateak, alkate izandakoak, gizarte eragileetan zaudetenak, unibertsitatean, pentsatzen dut zuen agenda bero-beroa izango dela, ez daukat inolako zalantzarik eta ardura berezia sentitzen dut hitzaldi hau ematerako garaian. Egia esan, mila esker gonbidatu nauzuelako, ni ez naiz erreferentzia bat lankidetzazko gobernantzan. Ez naiz. Ez naiz lankidetzazko gobernantzan aditu bat. Eta esango dudan guztia kopiatua da. Besteetatik irakurri dudana eta besteetatik hartu dudana. Beraz, nik uste dut, hemendik urte batzuetara, ziurrenik, eta gero esango dut zerbait Arantzazu Laben inguruan, segurazki jende gehiago egongo da Euskal Herrian lankidetzazko gobernantzan aditua dena. Baina ni ez naiz aditu horietako bat. Lankidetzazko gobernantza interesatu horren. Mila esker beraz, gonbidatzeagatik, nik miresmen handia daukat. Debagoienan sortu izan diren erakundetze eredu ezberdinei, eta baita ere Arantzazu Labi eta Arantzazuri. Eta beraz, sentitzen naiz pixkat hemen honen parte baita ere. Hemen zaudeten askok nik adina, edo gehiago dakizue gobernantzari buruz, eta nik gaur egin nahiko nukena da gobernantzaren inguruko teorizazio bat, txikia, apala, eta gero etorkizuna eraikiz proiektua esplikatu nahiko nuke. Hasiko naiz munduan sortzen ari diren gure inguruan dauzkagun eraldaketa zaparrada guzti horietan, danak deskribatzen hasiko gagina ez genuke bukatuko. Baina bai, uste dut importantea dela batzuk azpimarratzea. Eta nik 6 azpimarratu nahi ditut, gaur importanteak iruditzen zaizkidalako lankidetzazko gobernantza esplikatzerako orduan eta gure inguruan ematen ari diren aldaketak esplikatzerako orduan. Lehenengoa da, sekulako aldaketa ematen ari dela, aldaketa zientifiko, teknologikoa bitarteko, gure denboraren eta gure espazioaren konzeptualizazioan. Hori da bat oso importantea. Egia da, garapen historiko guztietan, eta bereziki aurrerapen teknologikoa eman den guztietan, eman dela denboraren eta espazioaren eraldaketa bat. Baina gaur bezalako abiadura eta gaur bezalako espazioaren konplexidadea inolako teknologiak ez du sartu. Eta hau eman da nagusiki ekonomiaren desmaterializazio eta desnazionalizazioaren bitartez. Eta hau presente ez balin badaukagu, nire ustez arazo bat daukagu ondia. Bigarren ezaugarria da, guk bizi dugun garapen eredua ez dela garapen eredu neutro bat. Aldaketa klimatikoa hitz egiten dugunean, aitortzen ari gara neurri handi batean, gure garapen ereduak gutxienez arazo serioak dituela bideragarria eta sostenegarria egiteko. Horregatik planteatzen dugu beste harreman bat gure inguruarekin eta beste garapen eredu bat. Baina garapen eredu honek gure esanahiak sortzeko moduak eraldatu ditu. Guk gizarte errealitatean, gizarte harremanetan, gizarte errealitatea eraikitzen dugu. Konzeptuak eraikitzen ditugu, balioak eraikitzen ditugu, simboloak eraikitzen ditugu. Errealitate tangible eta ez tangibleak sortzen ditugu. Garapen eredu hau bitarteko, eta bereziki merkaduaren logikan eta konsumoko gizarte baten logikan, konsumoko gizartearen logikak gure esanahiak eraikitzeko modua aldatu du radikalki. Eta hori da beste elementu bat gure gizartea ezaugarritzen duena. Hirugarren elementua da komunitatearen maila bateko apurketa. Nik uste dut, gure komunitatek bizi dutela, sekulan eta bizi izan duten norbanakotzerik handiena eta individualizazio prozesurik handiena. Eta neurri handi batean, gure sistema politikoetan sortu den krisia honen ondorioa da.
Horrek ez du esan nahi beste elementu batzuk lagundu ez dutenik krisi hortan, baino komunidadeen haustura horrek sortu du neurri handi batean sistema politikoekiko atxikimendu falta nire iritziz. Laugarren elementua da dagoeneko guk ezagutu dugun egitura politikoetan irudikatzen genuen moduan, alegia gizarte eraikuntza, komunitate politikoak edo beste edozein komunitate eredu, alegia eraikuntza publikoa, sorkuntza hori dagoeneko ez dagoela estruktura politikoaren baitan bakarrik. Pentsatu zazute momentu batean Frantziako iraultzaileek buruan zuten estatu hura. Bai? Eta nola aintzinako erregimenetik egiten den marra berrizgarria, ez? Rousseau irakurtzen baduzu edo Locke irakurtzen baduzute edo berdintzait Hobbes. Denak dira diferenteak, baina denak daukate komunean gauza bat. Eta da, erabakitzeko ahalmena komunitatearen sorrera puntu bakar batean kokatzen da. Soberanian kokatzen da. Eta neurri handi batean, ordura arte banatuta zegoen soberania iturri hori puntu bakar batean kokatzen da. Eta puntu hori da, ez bakarrik egitura publikoaren sorlekua, baizik eta espazio publikoaren sorlekua. Hori, pixkanaka apurtzen joan da historikoki, baino orain, ruptura handi batean sartuta dago. Eta beraz, horrek erabat aldatzen du herri politiken garapen ikuspegia. Zergaitik, dagoeneko erakunde publikoek arazo serioak dituztelako dauzkagulako errealitatea trakzionatzerako orduan. Bosgarren ezaugarria da agenda politiko berri baten aurrean gaudela. Nagusiki teknologia bitarteko. Eta garapen eredua bitarteko. Aurrean agenda berri bat dago. Eta agenda berri hori da neurri handi batean gure espazio komunitarioak mugitu egin direlako. Nik aurten klasean dauzkat pertsona batzuk beste azal kolore bat dutenak. Baino euskeraz ni bezain edo hobeto egiten dute. Pertsona zoragarriak, baina horrek erakusten du beste mundu bat eraikitzen ari dela. Aldaketa klimatikoa hitz egiten dugunean, inteligentzia artifiziala hitz egiten dugunean, dibertsidadea hitz egiten dugunean, gizarte zahartzaroa hitz egiten dugunean, ez dira egun batetik bestera sortutako gaiak, baina orokorrean agenda berri baten aurrean gaude. Eta lehenengo aldiz ikusten dira inoiz baino desajustea handiagoak agenda publikoaren eta herri agendaren artean, agenda sozialaren artean, agenda pribatuaren artean. Ezaugarri asko dira, nolabait ere ezaugarritzen dutenak gaurko mundua, baina nik 6 hauek azpimarratu nahi nituzke abiapuntu moduan. Eta honek nola eragiten du gure herrigintzan. Utzi dazue 5 ezaugarri azpimarratzen. Lehenengoa da gure herrigintzaren logika konsumoaren logikara eramana dagoela eta hipersimplifikazioak ezaugarritzen duela. Honek zer esan nahi du? Hau, alkateek berehala ulertzen dute. Eta da, gauzak egitea importantea da, baina gauzak egiten ari garela adieraztea importantegoa bihurtzen da. Batzutan, egiten ez balin baditugu ere. Horrek ez du esan nahi hori denik gure espiritua. Baina biztan da, gaur herritarrek sistema publikoa konsumitu egiten dute. Konsumitu egiten dugu. Eta orduan, herrigintza neurri handi batean, ekoizpen hori bihurtu da, kontsumitzeko produktuak sortzen dituen ekoizpen sistema bat. Eta hau, simplifikazio prozesu batetara behartuta gaude, titularrak sortzera behartuta gaude, eta sistema audiovisual batean konsumitzen den errealitate bat bihurtu da. Neurri handi batean, gaur herrigintza eta politikagintza. Komunitatearen haustura aipatu dut, komunitatearen haustura horrek gizabanakoa espulsatu egiten du, neurri handi batean sistema politikotik. Eta
askoz ere komplikatuago egiten du herri agintarien, herri ordezkarien eta herritarren arteko komunikazioa. Zergaitik ez daudelako komunitate berean. Komunikazioak esan nahi du bere oinarrian, komunitate bat konpartitzen dela. Komunitate hori konpartitzen ez balin bada, komunikazio hori askoz ere zailagoa egiten da. Eta harreman eredua, eramaten balin bada konsumoko logika batetara, orduan, produktu erakargarriak sortu behar ditugu. Eta produktu erakargarriak sortzen balin baditugu, horrek logika bat sortzen du herrigintzan. Hori, arazo serio bat da, komunitateen kudeaketarako. Eta jarriko dut adibide bat, zeren uste dut importantea dela. Ni nire alabarekin asarratu naiteke. Nire emaztearekin ere asarratu naiteke. Baino, asarre hori ematen da espazio berdinean. Balio batzuen baitan eta konpartitzen dugun errealitate baten baitan. Hor, interakzio sistemak linealidade bat jarraitzen du. Eta bueno, hor ez dago aparteko arazorik. Asarratu gaitezke, poztu gaitezke, disfrutatu genezake, baino komunitate bat konpartitzen dugu. Komunitate bat konpartitzen dugunean, nolabait ere, komunikazioa errezagoa da. Gerta daiteke, diferentziak egotea, dispersioak egotea, baina komunitate bat konpartitzen dugu. Zer gertatzen da ordea, batek esaten balin badu, ni ja ez naiz komunitate hontako kidea. Ni beste espazio batean kokatzen naiz. Komunikazioa asko zailduko litzatekeela. Horrelako zerbait gertatzen ari da gure gizarteetan. Arazoa ez da soilik erakunde publikoetan arazoa daudela edo hausdura etikoak ematen direla, guzti horrek sistema politikoa ahuldu egiten du. Baina arazo hori baino sakonagokoa da. Ta da neurri handi batean komunitatearen dispersio ikaragarri bat dagoela eta jendea dagoela komunitatetik kanpo. Jende asko kokatzen dela komunitatetik kanpo. Eta binkulatzen dela komunitatearekin zerbitzu bat behar duenean, zerbait behar duenean, eta normalean eskubideak aldarrikatzeko konpromisoak planteatzeko, baino gehiago. Horrek ez du esan nahi dena horrela denik. Gure herrian oraindik gizarte kapital maila handi bat dago. Eta Gipuzkoan zer esanik ez, eta Debagoienan kapital sozial handi bat daukazue. Baino ez dago galtzerik, bistatik, zer datorkigun gure etorkizuneko herrigintzan. Eta zentzu horretan, ezaugarri importante bada. Bigarrena, alderdi politikoak izan dira, izan gara, ni alderdi politiko batekoa naiz, izan gara bitartekariak errealitatearen irakurketa egin dugunak, legitimazioa hartu duguna geure gain, eta hori erakunde sistemara eraman dugunak. Bitartekaritza hori, inoiz baino ahulduago dago. Inoiz baino ahulduago dago. Eta ahuldua dago bi sentidutan. Alde batetik, alderdi politikook herritarrekin harremantzen gara nagusiki agentzia elektoral moduan, eta horrek gure trakzio gaitasuna ahuldu egiten du. Eta bi, daukagun gaitasuna orokorrean komunitatearekin harremantzeko izugarri murriztu da. Eta beraz, neurri handi batean egiten duguna da sistema instituzionalaren kudeaketa. Euskal Herrian egoera konplejoagoa da, baino hortaragoaz. Alderdi politikoak beren bitartekaritza lanean, beren eraldaketa gaitasuna txikitu egin dute. Alderdi politikoak lehen baldin baziren komunitate baten neurri bateko ordezkari, gaur agentzia elektoral izaera gehiago dute komunitate baten ordezkari baino gehiago. Alde batekoak eta bestekoak. Hirugarren ezaugarria, egoera guzti honena, benetan desafekzio politiko serio bat dago. Benetan desafekzio politiko serio bat dago. Eta desafekzio horren inguruan, agian pentsatuko duzue nola parte naizen neurri batean, azterketa interesatu bat egiten dudala, ekibokatu egingo ginateke, pentsatuko bagenu desafekzio hori ematen dela soilik logika politikoan hartzen diren erabakiengatik. Benetan ematen ari da gizarte eraldaketa sakon bat.
Eta horrek, desatxikimendu handi bat inplikatzen du komunitatearekiko. Erakunde publikoen gaitasuna txikitu egin da. Zalantzari gabe. Erakunde publikoen trakzio kapazitatea gutxitu egin da. Lipset soziologoak esaten du, erakunde publikoek funtzionatzen dutela, bizi irauten dutela, bi baldintza ematen baldin badira. Lehenengo baldintza da arazoa konpontzea. Hori alkateek oso garbi ukitzen dute normalean. Arazoa konpondu behar dira. Ez da ordea nahikoa. Bada bigarren baldintza bat. Ta da, zure komunitatearekin balioen kohesio maila bat ez baldin badukazu, izan zaitezke oso eraginkorra, baino erori, ingozea legitimidade gutxi daukazulako. Gertaliteke legitimitatea handia ukitzea hasiera batean, balio mailan kohesio handia daukazulako, eta ez eraginkorra izatea, erori egiten da. Bi baldintza horiek, baldintza importanteak dira. Zer gertatzen ari da? Gertatzen ari dena da, erakunde publikoek daukaten gaitasuna, neurri handi batean, eraldaketarako jaitsi egin dela. Horrek zertara eramaten gaitu? Horrek eramaten gaitu zerbitzuak eskaintzen dituzten erakundeetara. Soilik zerbitzuak eskaintzen dituzten erakundeetara. Eta jendeak konsumitu egiten ditu zerbitzu horiek. Eta esaten du, oso ondo, zerbitzu hona eman baldin badete primeran, eta zerbitzu txarra eman baldin badete gaizki. Baino, erakundeek hitzaldi politikoak, hitzaldi komunitarioak daukan eraldaketa kapazitatea galdu egin da. Eta honen ondorio, edo honen adierazgarri importante bada, gaur sistema politikoaren lidergoan daudenak, etengabe zerbitzuen kartera bat eskaintzen ari dira. Baina ez dut esaten, hau aldatu egin beharko genuke, gure ikuspegi moral hau izan beharko litzateke, gure komunidadea hemendik ez doa ondo eta hemendik joan behar da, eta hori gehiagien egiten hasten balin bada norbait, komunikazioko aholkulariren batek esaten dio, ez sartu jardin hortan. Zuk, hauteskundeak irabazteko balio duena egin behar duzu. Esageratzen ari naiz pixkat, baina horrelako zerbait gertatzen ari da. Eta, erakunde publikoak, honekin bukatzen dut, honek kontestuak duen eragina, kudeak eta gaitasunean ere, muga nabarmenak erakusten ari da gure sistema burokratikoa. Zergaitik, nagusiki 18 eta 19 mendean eraikitako sistema burokratikoak direlako. Estruktura jerarkizatuak, funtzionalismoan oinarrituta daudenak neurri handi batean, eta egoeraren konplexidadera egokitzeko sekulako zailtasunak ditugu, denok, salbuespenik gabe. Kontekstuaren aldaketa nagusiak, eta honek nola eragiten duen gure herrigintzan. Eragin gehiago ere badaude, baina nik 5 hauek aukeratu ditut. Zein da orduan erronka? Erronka da gizakiaren askatasuna eta gizakiaren berdintasunaren arteko kombinazioan ahalik eta ondoen bizitzea. Hori da erronka. Noski, horretarako, gizakia ez da gizaki bat bakarrik. Margaret Thatcherrek esaten zuen, bere garaian, esaten zuen, gizarterik ez dago, pertsonak daude. Hori, euskaldunon imaginarioan, da sekulako astakeria. Baina, da aitortzea, gizakia ez dela gizaki sozial bat. Gu ez gara ezer gizarteri gabe. Ez gineke gizakiak ere izango. Gu besteekiko harremanean eraikitzen gara. Eta besteekiko harreman horiek egituratzen dute gu neurri handi batean garena. Gu kontekstuaren seme alabak gara. Bakoitzak badu bere subjetibitatea, baina komunitateak egiten gaitu neurri handi batean. Gero beste gauza bada, komunitate horri eman behar zaion forma politikoa. Horri buruz hitz egin genezake. Baina gizakia ez da ulertzen komunitateri gabe. Komunitate hori gero izan daiteke plurala edo homogeneoagoa. Baina komunitateak sekulako askatasun eta berdintasun maila ematen dio giza banakoari. Ta nik uste dut, zentzu hortan, komunitatearen ahalduntzea dala
momentu honetan sistema demokratikoek daukagun, erronkarik importanteena. Jendea ekarri behar dugu komunitatera. Jendea etorriko da komunitatera. Kontua da, komunitatera etortzea benetan sekulako krisi eta ruptura sozial handi bat eman gabe. Zeren normalean, ikuspegi komunitarioa gailetzen da arazo estrukturalak daudenean. Gure gurasoek edo gure gurasoek ez zeukaten ikuspegi komunitarioari dagokionen inolako arazorik. Denak bizi izan zuten, modu batera edo bestera, gabezian oinarritutako gizarte bat. Eta zentzu hortan, Ingle Jartek esaten duen bezala, gizarte materialistak, gizarte komunitarioak izaten dira. Eta gizarte postmaterialistak izaten dira gizarte geroz eta individualistagoak. Gure amonak, babarrun platerkara bat hasten zuenean, platera garbi uzten zuen. Nire alaba gaztenak, Ainoak, legatz bat jartzen diozu afaltzeko, eta esaten dizu, aitatxo, hau ez zaitu gustatzen. Nik pizza nahi dut. Bien artean dagoen aldea, da komunitateak bakoitzaren ganduen pisua. Eta hori da, gure gizartean ematen den aldaketarik importantenetako bat. Komunitatea indartsua den lekuetan, sistema demokratikoaren ahalduntzea askozaz ere posibleago da. Zergaitik, ez dagoelako indiferentziarik. Batek ezin du komunitatetik eskapatu. Bat komunitatearen parte da. Nik ezin dut esan gure etxean ni banoa. Esan dezaket, ruptura handi bat sortuta, baina ezin dut nere arduretatik aldegin. Zygmunt Baumanek esaten du bi komunitate mota daudela. Bat, konpromiso realeko komunitateak, alegia bat komunitatearen parte da, eta neurri hortan eskubideak ditu, baina obligazioak ditu, eta badaudela komunitate estetikoak. Alegia, norberari babes simboliko bat ematen diote, baina ez du inolako konpromisorik sentitzen. Berak esaten du, gizarte aurreratuetan, horrelako komunitateak gailentzen ari dira, jendearen bakardadeari aurre egiteko. Baduka liburu bat oso polita, komunidaz gazteleraz, titulua duena, benetan merezi duena irakurtzeak. Orduan, zein da gure erronka? Gizarte demokratiko bat ezinbestean komunitateak behar ditu. Kapital soziala behar du. Bigarren erronka da, herri politiken ekosistemaren legitimitatea areagotzea. Ez dago demokrazian aurrera egiterik, sistema politikoaren legitimazioan aurrera egiten ez balin bada. Guk ez balin badugu aitortzen gauden sistema, ez dago ezer egiterik. Dauden sistema onartze ezinbestekoa da. Aldatu dezakegu, baino ezinbestean adostasun mailak behar dira, ze bestela ez dago zer eginik. Legitimazio hori ezin da izan legitimazio kuantitatibo bat bakarrik. Alegia, esaten duena, begira oso ondo, ni ados nago, nire nerekin ez kontatu. Ez, legitimazio kualitatiboa izan behar du. Legitimazio korresponsable izan behar du. Eta hirugarren erronka da herri politiken eraginkortasun maila areagotzea. Herri politiken eraginkortasun maila areagotzea. Eta gure gizarteak konplexidade maila handia dute, eta konplexidade maila hortan erakunde publikoek batzutan ez dute gaitasunik bakarrik errealitateari aurre egin ahal izateko eta arazoa konpontzeko ez balin bada aktore anitzen konkurrentziaren bitartez. Beraz, deskribatu dugun panoramaren aurrean, nik 3 erronka hauek jarriko nituzke mahai gainean. Eta nire iritzirako, eta jende askoren iritzirako, lankidetzazko gobernantza hitzak berak ja egiten du apelazio bat lankidetzara, da zuzen ere, neurri handi batean, honi aurre egiteko estrategia bat. Ez estrategia perfektu bat, baizik eta martxan jarri genezakeen estrategia bat. Definizio hau irakurri nahi dizuet. Zeren definizio honen elementuen bitartez, eraiki nahi nuke gaurko nolabaiteko hitzaldia. Lehenik eta behin,
zer da gobernantza? Gobernantza hitz egiten dugunen ez gara gobernu ariketa hitz egiten ari soilik. Bai, ze gobernu ariketa hitz egiteko ez dago gobernantza hitza erabili beharrik. Erakunde publikoetan edo erakunde pribatuetan gobernu ariketa oso ondo ulertzen da dela hain zuzen ere deliberazioa eta erabakiak hartzea. Eta horretarako daude ordezkariak, aukeratuak izan direnak eta erabakiak hartzen dira. Gobernantza hitz egiten baldin badugu ordea da gobernutik haratago eragile diferenteak inkorporatu ditzazkegulako deliberazio prozesu horretara eta baita ere erabaki prozesu horretara. Horrek zer esan nahi du? Lankidetzazko gobernantzak ezinbestean eramaten gaituela lehenengo erakunde publiko, gizarte eragile eta herritarren artean lankidetza erakundetzera. Erakunde hori izan daiteke izaera diferenteetakoa. Izan daiteke formalagoa, informalagoa, sistematizatuagoa edo ez. Baino, ezinbestean gizartea inkorporatzen da neurri handi batean sistema espazio publikora. Bi komentario egin ditut, definizio hontan aprobetxatuz. Lehenik eta behin. Espazio publikoaren definizio baten aurrean, gaude modu evidentean. Espazio publikoa ez da Rousseauk pentsatzen zuen bezala, estruktura politikoa dago, soberanoa dena, eta soberania hartan kokatzen den, beraz, estruktura publikotik ateratzen den espazioa da espazio publikoa. Baina euskaldunok ez dugu hori ezagutu gure tradizio historikoan. Gure erakunde sistema, gure foru sistema adibidez, beste erabatekoa izan da. Eta soberania partekatua izan da. Eta oso fragmentatua askotan. Eta beraz, guk badakigu espazio publiko ezberdinen arteko puzle bat dela espazio publiko zabalago bat. Bueno, hau importantea da, zeren espazio publikoaren ikuspegi konplexoa balima daukagu, erraz ulertuko dugu espazio publiko hortan egon daitezkeen erakundetze diferenteen artekotzak egituratzen duela askozaz ere hobeto espazio publiko zabalago bat. Hau, teorizatu gabe, gure egunerokoan askotan gertatzen da. Gobernu batek erabakitzen baldin badu lan erreforma bat egitea, ez zaio bururatzen, bururatu agian baino, ez zaio bururatzen, enpresa jabeen eta langileen ordezkarien arteko akordiotik oso urruti ibiltzea erreforma hori egiteko. Zergaitik? Badakielako, askozaz ere herri politiko sendoagoak araubideari dagokionean, ejekuzioari dagokionean ezarriko dituela, baldin eta integratzen baldin baditu, lan munduan egon daitezken beste instituzionalizazio batzuk edo beste ikuspegi batzuk. Horrek ez du sistema demokratikoa debilitatzen. Horrek ez du esan nahi zure sisteman amore eman behar duzunik. Baizik eta integratzeko gaitasuna irabazten duzu. Espazio publikoa sendotzen da eta legitimitatea sendotzen da. Beraz, gobernantzaren lehenengo elementua da gobernutik haratago gizarte eragileen integrazioa. Honekin batera esan nahi dut beste gauza bat. Noski, gizarte eragileek naiz beste edozein eragileek oinarrizko joku arauak onartu egin behar dituzte bai ala bai. Zeren, eta hori gertatzen da. Zuk parte hartzen baldin baduzu, eta gure herrian askotan parte hartzeko sistemak porrot egin dute, beste helburu batzuk dituzulako, alegia, sisteman parte hartzen duzu, baina sistema hortatik kanpora dauden beste helburu batzuk dituzulako, zuk inkorporatzen duzu distorsio bat, sistema debilitatu egiten duena. Horrek esan nahi du, neurri handi batean, honen ardura eta korresponsabilidadea importantea dela baita gizarte eragiletan, ez erakunde publikoetan bakarrik. Lankidetza sistema. Bigarrena, zergaitik hitz egiten dugu herri politiken ekosistemaz, eta ez dugu hitz egiten herri politiketaz. Nik uste dut importantea dela bereiztea, erakunde publiko batek, bere politika publikoetan, oinarrizko erakunde arauak, dekretuak egiten dituen gauzak, ekintzak, eta ekintza horien ekosistema bereiztea. Zeren, herri politiken eraginkortasuna ez dago baldintzatuta bakarrik
erakunde publikoak egiten duenera, baizik eta zure ekosisteman integratuta dauzkazun eragileetara. Gipuzkoan, Lurdesek ondo daki hori, gizarte politikak neurri handi batean bere hastapenetan ez dira erakunde publikoen ekimena, baizik eta gizarte ekimen badira, eta familiak sentitzen duten kezkaren ondorio dira. Eta instituzionalizazio prozesu hori integratzen da gero sistema publikoan. Eta sistema publikoak bere egin dezake. Baina ez dago sistema publikoaren baitan bakarrik prozesu horrek ondo funtzionatzea. Orduan, guk gure tradizioan, eta Euskaldunon tradizioan, adibide asko eta asko dauzkagu, espazio publikoaren reempoderamentu prozesuak nola eman diren, sarritan erakunde publiko eta beste erakundetze tipo batzuen inguruan. Eta, edozein kasotan, benetan eraginkorrak izan nahi balin badugu, ezin da egin kontatu gabe gizarte eragile edo herri eragile. Batzuetan, ekonomiaren alorrean ari balin bagara, ari gara hitz egiten, enpresa, sindikatu, gizartegintzan ari balin bagara, Gipuzkoan ez dago, euskeraren inguruan, herri politiketan erabaki bat hartzerik, Gipuzkoan euskeraren mundua erakundetzen duten gizarte eragileekin hitz egin, deliberatu eta erabaki gabe. Ez dago egiterik. Zergaitik? Sekulako hausdura sortzen delako zure herri ekimenean. Zuk ez daukazulako, kasu honetan herri erakundeak ez daukagulako monopolioa, herri politiken monopolioa. Eta hor, denok daukagu, ziurrenik, esfortzu bat egin beharra. Bueno, gehiagin entretenitzen ari naiz, uste dut ordu bete daukadala bakarrik, orduan, erakunde publiko, gizarte eragile eta herritarren artean, erakundetutako lankidetza, herri politiken ekosistema ahaldundu eta eraginkortzeko, deliberazio eta ekintza partekatuaren bitartez, eta herritarren eta erakundeen arteko gizarte kapitala areagotzeko. Hau da, nik aurkitu dudan, kasu honetan hau neuk eraiki dudan, lankidetzazko gobernantzaren definiziorik osoena, nire ustez. Eta biltzen dituena, alde batetik gure herri tradizioa, baina beste alde batetik baita ere, sistematikoki lankidetzazko gobernantza erakundetzeko definizio bat. Lankidetzazko gobernantza. Bueno, gozen lankidetzazko gobernantzaren ezaugarri batzuk planteatzea. Noski, definizio horrek arazo asko dauzka. Eta nik horren esplikazioa eman dudanean hori errexe egiten da. Erakunde publikoetan lanean gaudenean gustatzen zaigu lankidetzazko gobernantza martxan jartzea, baina problematikoa bihurtzen da zu ez den norbaitek zerbait erabakitzea. Zergatik, erabakiak norberak hartu nahi dituelako. Zein da gorputzak eskatzen duen joera, integratzea eragileak guk esaten duguna egiteko. Hori bai, hori komodoa da. Gizarte eragilei zer gertatzen zaie? Gizarte eragilei orokorrean gertatzen zaiena da benen interesak dituztela. Eta gerturatzen direla erakunde sistemara oso ondo, baina ez gaitzatela konfunditu erakunde sistemarekin, gu gizarte eragileara. Eta beraz, guk ez daukagu korresponsabilidaderik. Guk nahi duguna da gure interesa defenditu. Guk nahi duguna egiten balin baduzue, primeran. Baina guk nahi duguna egiten ez balin baduzue, beste eszenario batean kokatzen zate. Lankidetzazko gobernantzak eskatzen du korresponsabilidadea, eskatzen du joku arau komun batzuk izatea, eta onerako eta txarrerako onartzea denok barku berdinean gaudela. Eta hau, konfliktiboa da gizarte eragile askorentzat, alderdi politiko denentzat, alderdi politiko guztiok defenditzen dugu, eta 21. mendean lankidetzazko gobernantza, baino lankidetzazko gobernantza praktikara eramaten dugunean, horrek implikatzen duen negoziazio prozesua, deliberazio konpartitua, eta erabakimenetan zurea partikularra dena alde batera ustea askotan, hori egiteko prest, orokorrean ez gaude. Ez gaude. Beraz hor, bide luze bat dago nire ustez egiteko. Gauza batzuk, ezaugarri batzuk aipatu nahi nituzke, autore batzuk erabiliz, gobernantzari buruz, asko idatzi dutenak eta referentzia direnak. Bat da, gobernantzak implikatzen du
deliberazio sistemara gizartea inkorporatzea. Hori esaten du gobernantzaren teoriko hundietako batek, Rodesek. Gizartea inkorporatu behar da. Norbaitek esango du, baina gizartea inkorporatzen da sistema demokratiko batean erakundeetan jendea aukeratzen danean. Egia da, inkorporatzen da, eta modu bateko inkorporazioa da. Baina nahikoa alda inkorporazio hori. Nahikoa alda boto bat ematea. Hori behar alda herritkide bati eskatu behar zaion responsabilitatea bere komunidadearekiko. Edo zerbait gehiago aspiratu behar dugu. Aspiratu behar dugu jendeak nolabait ere parte hartzea. Bigarrena, gobernantza saren eta saren artean, bitartez eta saren artean, eraikitzen da. Sistema publikoak bere formak ditu eta bere inguru estrukturalak ditu. Baina hortik haratago, sare asko daude. Gizartea modu askotara erakundetzen da. Batzuetan modu publikoan, eta beste batzuetan modu pribatuan. Hau, Salvador Ginerrek esaten du gure gizartea gizarte korporatiboa dela, ez? Orduan, hor garbi ikusten da, denbora guztian, sareetan artikulatutako gizarte badela. Sare horiek ari dira, multiplikatzen, espazialki areagotzen, eta gainera beren transformazio abiadura handiagotzen. Eta hori, erakunde publikoek ezinbestean kontutan hartu beharko dute, etorkizuneko gobernantza landu alizateko. Ezinbestean pluraltasuna onartzea garamatza honek. Zergaitik, geroz eta komunidade anitzagoak ditugulako. Eta aniztasun horrek eramaten gaitu errealitate berri batetara eta errealitate konplejo batetara. Normalean, pentsatzen dugu uniformidadetik. Pentsatzen dugu homogeneotasunetik. Gu ditugun paradigmak eta ditugun eskemak eta manejatzen ditugun simboloak gizarte horren ondorioa direlako. Eta nola lantzen dugu aniztasuna? Ez dago importante bat. Ez dago lankidetzazko gobernantzarik gizarte kapitali gabe. Gizarte kapitalaren erdigunean kokatzen den hitza da konfiantza. Konfiantza. Gizarte batek ez baditu konfiantza esparruak eraikitzen, gizarte horrek porrot egiten du. Hemen autore asko daude, Robert Putnamek idatzi zuen orain dela urte asko, Bowling Alone, baizute estatu batuetan, nola edo ala, boloetan jokatzeko, familiaren ohitura hori, ez? Eta orduan, tradizio handi bat egon da urteetan, egun bat erreserbatzeko, eta egun hortan familia elkartu egiten zen boloetan jokatzea, ez? Eta berak esaten du, tradizio hori berakadoa, neurri handi batean, estatu batuek, gizarte individualista bat bihurtzen ari direlako, ez? Komunitarismoaren paradigma izan direnean urte askotan. Gizarte kapitala. Oin dela, gure aitak esaten zuen, baserrian bizi zirenean, gauetan, lotara joaten zirenean, ez zutela atea izten. Hori da konfiantza, eukitzea, ez? Ni eitzait bururatu ere egiten gure etxeko atea irekita uztea lotara noenean, ez? Gaur, bizikleta bat uzten dugunean kalean, kandadua jartzen dugu gutxienik, ez? Edo kamarak jartzen ditugu bigilatzeko, ez? Konfiantza eraiki egin behar da. Eta gizarte baten konfiantza galtzen bada, konfiantza erakundeetan, konfiantza komunidadean, konfiantza besteekin, konfiantza hezkuntza sisteman, konfiantzan, eta bakarrik bihurtzen balin bara eskubideak. Oain dela urte asko, eskolan, irakasle batek ondo merezita, belarrondoko bat eman zidan, oain dela urte askoi. Eta irakasleak sentitu zuen esplikazio bat emateko beharra edo. Orduan, gure amari deitu zion. Eta gure amak esan zion. Begira, emaiozu beste bat nere partetik. Gaur, eskola batean ume bat ikutzen, ez dut esan nahi honekin, inondik ere, ez dut justifikatzen belarrondoko bat ematea. Baina, eskubideen gizarte batean bizi balin bagara bakarrik, mundu guztia hasten da eskubideak reklamatzen. Zer gertatzen zaio herri agintariari
eskubideak reklamatzen den gizarte batean. Denbora guztian ari dela eskubideak ziurtatzeko inputak bidaltzen. Inor ez da hasten responsabilitatea eskatzen. Gaur politikariak ez dira ausartzen, orokorrean gazteei esatea, aizu begira. Edan behar balin baduzu, zure etxean edantzazu. Bai? Baina ezin duzu, sistema publikoan, horrelako egoera bat sortu pandemia garaian. Zergaitik ez da egiten, kontundentziarekin hori. Hori edo beste gauza bat. Neurri handi batean pentsatzen ari garelako horrek gero dituen ondorioak. Baina hori gertatzen da gazteekin eta gertatzen da gauza guztiekin. Horrek eramatek, baina hori ez dugu egiten gero geure bizitza partikularrean. Nire alaba 10etan etorri ordez, ez zer esan gabe 12etan etortzen balin bada, ez naiz egoten kezkatuta, aber esaten diodan nik honi, aber nola erreakzionatzen duen ere aurrean edo zer pentsatzen duen. Nik ardurak eskatzen ditut. Orduan, eskubideetan bakarrik oinarritutako gizarte bat, da gizarte arriskutsu bat. Zergaitik ardurarik gabeko gizarte bat bihurtzeko arriskua dagoelako. Kantok aipatzen du gobernu ariketaren monopolioaren galera, gizarte zibilaren parte hartzea, jerarkiaren ahultzea, hau da aspektu bat. Elkarrekin lan egin behar balin badugu, lankidetza erakundetu behar balin badugu, zer egiten dugu? Lankidetza, kosorkuntza, ardura partekatua. Eta gobernantzako bibliografia guztian, denbora guztian honen inguruan hitz egiten ari dira. Gero kasuistika diferenteetara egokitzen, baina hontaz hitz egiten ari dira. Berrikuntzaz, esperimentazioaz, estrategiaz, konektibitateaz, inteligentzia partekatzeaz, alegia ezagutza partekatzeaz, lankidetzazko estrukturazio bat egiteaz. Bai? Bueno, uste dut, nekien guztia esan dudala, lankidetzazko gobernantzari buruz. Bai? Lankidetzazko gobernantza definitu dugu eta ikusi ditugu ezaugarri batzuk. Bai? Bueltatu gaitezen momentu baten definiziora. Erakunde publiko, gizarte eragile eta herritarren artean, erakundetutako lankidetza, herri politiken ekosistema ahaldundu eta eraginkortzeko. Deliberazio eta ekintza partekatuaren bitartez, erakunde eta herritarren arteko gizarte kapitala indartuz. Bi puntua aipatu nahi ditut, etorkizuna eraikizera pasa aurretik. Ta da, zergaitik hitz egiten dugu etorkizunaz? Lankidetzazko gobernantza oso lotuta dago etorkizunera, agenda politiko berrira, dauzkagun erronketara. Ez dira erronka bat ere txikiak. Bai? Eta erronka gainera azkar egin beharrekoak. Aldaketa klimatikoari buruz hitz egiten danean eta esaten danean, aizue, denbora oso gutxi gelditzen zaigu, benetan eraldaketak egin ahal izateko, orokorrean ez dugu sinisten, ez dugu barneratzen. Eta pentsatzen dugu, ez da oso problematikoa. Zergaitik gertatzen zaigu hori? Gure paradigma aldaketa eta transformazio eta bilakaera guzti hori askozaz astiruagoa dolako errealitatea baino. Askozaz abiadura handiagoan doa errealitatea gure paradigmak baino. Hori beti gertatu da historikoki, lehen komentatzen genuen, baina orain bereziki gertatzen da. Errealitatea oso aurretik doa gure eskema mentaletatik haratago. Eta honek zertara eramaten gaitu? Honek eramaten gaitu. Eraldaketa konzeptua, transformazioaren konzeptua, aldaketaren konzeptua, gure gobernantzaren egitura sistemikoaren gaitasun ezaugarri bihurtzea. Hau, neurri handi batean, enpresa munduan oso inkorporatua dago. Gizarte eragileetan, espazioak linealagoak dira gutxiago. Baina sistema politikoak ez dauka inkorporatuta eraldaketa elementu zentral bat izan behar duela bere herri politiketan. Jokatzen dugu sistema estable eta linealak izango balira bezala. Eta erakundetan ditugun arau eta dekreturik gehienak, izugarri historikoak dira, eta zenbat kostatzen zaigun aldatzea. Komplikatua delako aldatzea.
garbi dagoena da, eraldaketa ezaugarri bihurtu behar dugula. Gure gobernantza sistemikoaren ikuspegian. Eta horrek implikazio badauka. Implikazio badauka abiaduran, implikazio badauka bere izaeran, eta nagusiki gure administrazioak eta gure struktura publikoak ez baldin badira azkar egokitzen errealitate berriei erantzutera, geldituko gara atzera. Parte hartzen dut nik tarteka. Hemen badaude, Debagoiena 30ko jendea, eta Gipuzkoako Aldundiko jendea, eta aldaketa transizio ekologikoko proiektu batean. Eta proiektu hortan daude baita ere OCD, eta proiektu hortan dago Climate Kick, eta proiektu hortan bilera batzuetan parte hartu dudanean, beti sensazio berdina edukitzen dut. Eta sensazioa da. Planteatzen den ambizioa, eta ambizio proportzionatua dirudi, alegia egoerak eskatzen duen, larritasunak eskatzen duen bitarteko, proportzionala dirudi. Baina planteatzen denean, erakunde publiko, pribatu eta sozialen artean, eraldaketa sistemiko bat egin behar dela, abiadura handiz, hain zuzen ere, transizio energetiko hori egin alizateko, transizio ekologiko hori egin alizateko, beti esaten dut. Hau, gai izango algea gu hau egiteko. Posible alda hau egitea. Posible alda honek eskatzen duen dinamika martxan jartzea. Posible izan alizateko elementuetako bat nire ustez hau da. Eta da, eraldaketaren konzeptua gobernantzaren ekosisteman inkorporatzea. Eta zergaitik, etorkizuna, eta zergaitik lankidetzazko gobernantza. Lankidetzazko gobernantza ezinbestekoa da, globalizazioak espazio publikoa berdefinitu egin duelako. Eta espazio publiko hori ez dagoeneko egitura politiko jakin baten eta estruktura publikoaren menpeko. Eta ez dago beste esplikaziorik, hori da esplikazio zentrala. Guk herritarrei galdetzen baldin badiogu zerbait. Lehengoan, Deustoko Unibertsitateko irakasle batek, Jon Muñoak, zuetako askok ezagutzen duzue, bere ikaslei filosofia politikokoi, osea etzen, ez dakit, beste edozein alor, filosofia politikoko ikaslei galdera bat egin ziren. Eta galdera zen, badakizute aktore, aktriz famatu bat, joan da New Yorken, afari benefiko batetara, soineko zoragarri batekin, zuria, oso emakume, ederra, eta eraman du tax rich, hartzen zuen, pintada bat. Sare sozialetan, asko ibili da eta oso ezaguna egin da. Galdetu zien, irudia erakutsita, ea zenbatek, 25 lagun zeuzkan klasean, ea zenbatek ezagutzen zuten argazki hura. Eta 25etatik 3 kenduta, beste guztiek ikusia zuten. Logikoa da, gazteak dira, zean. Egun hortan, ospatzen zen Gasteizen, autonomiaren inguruko eztabaida orokorra. Gasteizko legebiltzarrean. Eta galdetu egin zuen, ea inork altzekien egun hortan, politika orokorreko plenoa egiten zenik. Eta inorretzen gai izan, esateko egun hortan, politika orokorreko plenoa zegoela. Horrek esan nahi du gure espazio publikoa, ez dagoela erakunde publikoen estrukturazioaren pean, baizik eta beste faktore plural, anitz eta interdependienteetara baldintzatuta dagoela. Eta horrek eramaten gaitu, ezinbestean, kontutan hartzera, espazio batean, interbenitzen duten, parte hartzen duten, izaera ezberdineko gizarte eragileen artean, sistema erakundetuak sortzea, azkarrak, agilak, baina neurri handi batean, espazio publiko hori landu ahal izateko. Espazio publikoa esaten dugunean ez da espazio bat etereoa dena, baizik eta da, herritarren espazio komuna den hori. Herritarren espazioa komuna den hori landu ahal izateko,
ezinbestekoa da, hain zuzen ere kontutan hartzea gure esparruan, espazio publikoaren esparruan, dagoeneko eragile askoren konkurrentzia dagoela. Eta batzutan, erakunde publikoek, denon ordezkaritza duten erakunde publikoak dira aulenak, kontekstu batzuetan. Adibidez, kontekstu ekonomikoan. Gaur, naiz eta horrela ez dena aitortzen, erakunde publikoek kontekstu ekonomikoa baldintzatzeko duten gaitasuna, ez dut esango hutsaren pareko denik, baina asko gerturatzen da. Asko gerturatzen da. Beste gauza batzuetan, komunitatearen dimensioagatik gertuago gaude. Baina gauza batzuetan, ez daukagu zer eginik, momentuz. Reempoderatzen ez balin bada, espazio publikoa. Agirre Zenterrek lan asko egin du. Euskal kasua dela eta gizarte kapitalaren sistemaren azterketa hortan, eta berak egin dituzten ikerketa guztietan ikusten da errealitate hori. Bueno, gobernantza, bai? Lankidetza. Eta Aritz, zema denbora gelditzen zait? Ez, esaidazu zema gelditzen zaidan. Nik ordu bete neukan aurre ikusita, baina beti aurre ikusten dut ordu bete, eta, ez? Bueno, beste 15-20 minutu, bai? Asko aspertzez batzeate, esan, ez? Hasi txistuka eta ateako naiz. Bueno, pixkat aipatu ditudan definizio teoriko edo ezaugarri teoriko hauetatik abiatuta sortu genuen Gipuzkoako Foru Aldundian etorkizunarekiz. Hemen dago arduraduna, Sebas, eta sortu zen etorkizunarekiz. Etorkizuna eraikiz ez da pertsona baten ideia. Ez da ere alderdi politiko baten ideia. Alderdi politiko batek momentu jakin batean izena jartzen dio etorkizuna eraikizi. Baina etorkizuna eraikiz Gipuzkoaren evoluzio historikoaren ondorio logiko bat besterik ez da. Eta Gipuzkoan sistema demokratiko liberalaren krisia, globalizazioaren ondorioz gailendu den unean, espazio diferenteetan hasi gara lankidetzazko gobernantza hitz egiten. Berdin da Gipuzkoako Foru Aldundian, berdin da Debagoien 30, berdin da Goiekin aurrera orain eraman nahi den prozesu hortan, herri askotan, bai, lankidetzazko gobernantzaz. Noski, eztabaida hori bastante kontaminatua dago geure historia propioetaz. Bat, alderdi politikoen arteko zatiketa. Alderdi politikoen arteko zatiketak sortzen duena da, eta gure herrian historia gogorra daukagu, deskonfiantza. Orduan, etorkizuna eraikiz, momentu jakin batean lideratzen baldin badu alderdi politiko batek, beste alderdi politiko bateko arduradunari kosta egiten zaio. Beste edozein prozesu, beste alderdi politiko batek lideratzen baldin badu, edo suposatzen baldin bada lideratzen duela, momentu hartan ardura hori duelako, beste alderdi politikoak esaten du, ostra, hau zer da niretzako. Gure kultura politikoa, gero hitz egingo dut kultura politiko berriaz, gure kultura politikoa kultura politiko klasiko bat da. Eta kultura politiko horrek oztopo egiten du prozesu guzti hauetarako. Lankidetzazko gobernantzak eskatzen du ikuspegi berri bat gailentzea. Ez batzuk, denok gailentzea. Zergaitik sortzen da etorkizuna eraikiz? Neurri handi batean ikusten delako sekulakoa datorrela. Eta aurre egin nahi baldin badiogu gure herrigintza sistematik, estrategia batzuk abia puntu bezala jartzen hasi beharra dagoelako. Zer da etorkizuna eraikiz? Etorkizuneko agenda politikoa erakundetzeko estrategia bat, Gipuzkoako Foru Aldundiko herri politiken ekosistemako eragileekin lankidetzazko gobernantzaren bitartez. Definitua gelditu da zer den lankidetzazko gobernantza, eta lankidetzazko gobernantza hori instituitu nahi da, hain zuzen ere, etorkizuneko agenda politikoa landu ahal izateko.
Zergaitik etorkizuna? Etorkizuna delako eraldaketara eramaten gaituena. Ez etorkizuneko eszenarioa definitu eta posizio estatiko batean gelditzeko, baizik eta eraldaketa inkorporatu ahal izateko. Aldaketa klimatikoari aurre egiteko eta bar luze bat. Eraldaketa lankidetzan eta herri politiken ekosisteman. Etorkizuna eraikiz sortzen da azterketa baten ondorioz. Eta azterketa horretan bi gauza nabarmen agertzen ziren. Orain dela urte batzuk Gipuzkoako Foru Aldundian egin genuen inkestan. Bat, dagoeneko gizarteak bereganatua duela agenda politiko bat, agenda komun bat, agenda publiko bat, erakunde publikoetan oraindik sartu gabe dagoena. Hau, erakunde publikoetan kosta egiten da. Pentsatzen zen, normalen erakunde publikoetan bezaten da, baina gu, ari gea neurriek hartzen eta gure agenda tematikoa landuta daukagu. Gizarteko sektorerik dinamikoenak, adibidez, enpresak, askoz gaitasun gehiago izan dute eraldaketa prozesu hori garatzeko sistema publikoak baino. Zergaitik? Neurri handi batean superbibentziarekin dauka zer ikusia. Baina neurri batean agenda politiko berri bat beharta. Eta agenda politiko horrek gure mundu berriarekin konektatu behar du. Hau oso problematikoa da gure herrian. Oso problematikoa da herri politiketan. Orain, naiz eta gai apasionante izan, ni ez nahi sartuko, baino zer esanik ez, gure buruan dauzkagun kategoria politikoi dagokionean. Distantzia ikaragarria dago. Gure konzeptualizazio teoriko eta kategoria politiko eta errealitatearen artean. Distantzia hori txikitzen balin bada, eraldaketa gaitasuna irabazi egiten da. Distantzia hori handia gotzen balin bada, gure eraldaketa gaitasuna ahuldu egiten da. Baina, debate hortan ez nahi zorain sartuko, baina apunte egin nahi nuen. Etorkizuna eraiki zen egitasmoaren oinarriak, zeintzuk dira. Hemen zerrendatu ditut, hain zuzen ere, etorkizuna eraikiz sortu genuenetik landu dugun esperientzia hori bitarteko. Barkatu. Gauza bat aztu zait esatea. Aipatu dut agenda politiko berria. Bigarren ezaugarria zeintzan. Sekulako desafekzio politikoa. Sekulako desafekzio politikoa. Jendea dago, sistema politikotik kanpo. Out. Horrek ez du esan nahi bozka egiten ez dutenik. Bozkatu dezakete. Baina orokorrean, eta udaletan gertuago gelditzen dira, administrazio gertukoa da, Eusko Jaurlaritzak ere espazio publiko okupatzeko gaitasuna handia dauka, Gipuzkoaren erdiek, inkesta egin genuenean, ez zuten ezagutzen Gipuzkoako Foru Aldundia. Ez zuten ezagutzen Gipuzkoako Foru Aldundia. Erakunde bat, biztanlegoaren erdiek ezagutzen ez balin badu, erakunde bat gainera, kompetentzia esklusiboak dituena, ogasunean, azpiegituretan, hainbat gizarte politiketan, hainbat eta hainbat eskumen klabeetan. Orduan, agenda politiko berri bat eta desafekzioa. Neurri handi baten etorkizuna eraikiz sortzen da, estrategia berri bat diseinatzeko lankidetzazko gobernantzan oinarritua, horrei aurre egin ahal izateko. Gozen azkar batean ezaugarriak aipatzera. Bat, konfiantza landu behar da, konfiantza irazi behar da. Eta eraginkortasun maila irabazi behar da. Etorkizuna eraikizek bere helburuetan du hori. Bigarrena, gobernu onaren ariketa, Europar Batasunak gobernu onari dagozkion ezaugarrietan, transparentzia, jokabide etikoa, guzti hori, lankidetzaren erakundetzea. Gipuzkoan zergaitik sortzen da etorkizuna eraikiz, eta zergaitik ez da sortzen beste lurralde batean. Dagoeneko lankidetza esparruak nahiko zabalak direlako. Zergaitik zuek daukazute debagoien hau 30 proiektuan kezka hau. Zergaitik? Zergaitik sortzen dira hemen kooperatibak? Sortzen dira neurri handi batean,
ikuspegi komunitario bat badagoelako, eta ikuspegi komunitario horrek eramaten duelako lankidetza estrukturatzera. Elitzaioke inongo alkateri bururatuko Debagoienako garapenari buruz hitz egiten hasi, eta hemengo sistema kooperatiboarekin ez kontatzea. Elitzaioke bururatuko. Zergaitik? Zuen ADN-ean daramazuelako. Espazio publikoaren legitimazio iturrien konplexutasuna da etorkizunari izek kontutan hartzen duen beste gauzetako bat. Ezinbestekoa delako. Bere prozesuetan, eta gero zerbait esango dut horren inguruan, entzuketa aktiboa, kosorkuntza, deliberazioa, berrikuntza, ezagutzaren garapena ekintzaren bitartez, esperimentazioa, ikuspegi sistemikoa eta kultura politiko berri bat. Zerbait esan nahi dut kultura politiko berriari buruz. Hau, honek desarrollo handiago bat eskatuko luke, baina beste gauza bat esan nahi dudanez, ez nahi zortan zehatuko. Ta da, zergaitik kultura politiko berri bat, eta zer da kultura politiko berri bat? Almonda Berbak idazten dutenean, 1973an uste dut, kultura zibikoa, liburua, neurri handi batean egiten duten ekuazioa oso ekuazio simplea da, eta da, estruktura demokratikoak dauden herrialdeetan, kultura politiko demokratiko bat nagusitzen da. Estruktura politiko demokratikoak ez dauden lekuetan, ez da kultura demokratikorik nagusitzen. Ikuspegi funtzionaletik, euskaldun batek esango luke, agian komunitate demokratiko baten kultura inkorporatuta duenak estrukturazio demokratikoak zehatzen ditu. Ezin kasutan espiral bat da. Espiral hortan ordea, bereziki aipatzen ez den gauzetako bada, kultura demokratikoa eta estrukturazio demokratikoa lotuta daudela, eta zuk estrukturazio politikoari ematen diozun izaerak kultura politiko bat sortzen duela edo alderantziz. Baina izaerak parekoak direla. Alegia, enpresa baten zer erabilita. Enpresa jerarkizatu eta agintea vertikala dan leku batean, kultura hori sortzen da. Agintea vertikalizatua dagoen herrialde batean, kultura politiko vertikalizatua sortzen da. Frankismoak, frankista asko sortu zuen. Oso seguro eta ondo sentitzen zena egitura jerarkizatu batean, seguridadea ematen ziona. Hori gutxi eitortzen da, baina hori horrela da. Orduan, zer gertatzen da gure kultura politikoarekin? Neurri handi batean iraganeko estrukturazio eta sistemaren zordun dela. Eta horrek esan nahi du, oso barneratuta daukagula ikuspegi funtzionalista. Horrek esan nahi du oso barneratuta daukagula horrek implikatzen duen jerarkia. Horrek implikatzen duen departamentalizazioa. Horrek implikatzen duen ez responsabilidadea. Eta hori, konsumoko gizarteetan egin dena da oraindik ere areagotu. Oraindik ere indartu. Horregatik, ez da nahikoa formalki estruktura, lankidetzazko gobernantzako estrukturak ezartzea. Estrukturak ezinbestean beste lankidetza eredu bat eskatzen du, eta hori posible da kultura aldaketa bat ematen balin bada. Hori, unibertsitateetan ikusten ari gara, ezta? Edo sistema pedagogikoan. Zergaitik Arizmendi ikastola ari da pedagogi berri batean, pentsatzen, konfiantzan oinarritutako pedagogi berri batean. Estrukturazio forma klasikoek ez dutelako permititzen heziketa on bat, eta gure buruak eskatzen duen kreatibitatea, lankidetza, sorkuntza, hori eramaten balin badugu, herrigintzara, estruktura berdin-berdina gertatzen da. Eta hemen daukagu sekulako erronka, kultura politiko berri honi aurre egitea. Eta nola kompatibile egiten dan hori, sistema politiko zaharkitu batekin. Nere iritziz, gure sistema politikoa zahartuta dago. Sistema politikoa esaten dudanean da, sistema burokratikoa gehi zuzendaritza politikoak, orokorrean. Belaunaldi berri baten garaia da. Belaunaldi berri baten garaia da. Paradigma berriekin datorren belaunaldi berri baten garaia. Bueno, ez nuke hemendik galdegin nahi, Aritz, bi gauza behintzat komentatu gabe.
Ez dut esplikatuko oso sakon etorkizuna eraikiz nola estrukturatuta dagoen. Bukaeran egingo dut azkar bat. Bai gustatuko litzaidake bi gauza komentatzea. Bat, lankidetzazko gobernantza, uste dudalako baliagarria hartza daitekela. Bat da, lankidetzazko gobernantza egiten dugunean edo esaten dugunean, ari gara hitz egiten deliberazio partekatuaz. Orduan, deliberazio partekatu hori nola garatzen da. Eta bi, esperimentazioaz ari gara. Eta esperimentazio hori nola garatzen da. Orduan, bi gauza hauek komentatu nahi ditut. Ez dakizuten entzat, etorkizuna eraikizek, momentu honetan, 3 lan lerro nagusi dut. Gero bueltatuko naiz esperimentazioa eta lan eskemetara. Etorkizuna eraikiz, dauzka 3 bizkarrezur nagusiki. Bat eta Gipuzkoa taldean deitzen dena. Eta Gipuzkoa taldeanen dago zintanka, daude aurrekontu irekiak, lurralde laborategi badago, estrategia gunea, udal etorkizuna eraikiz. Zer da Gipuzkoa taldeanen helburua? Entzutea, deliberazio konpartituak estrukturatzea, eta deliberazio konpartitu hori garatuz, ekintzan eragitea. Ekintzan eragitea. Noski hau ez da sistema perfektu bat. Alegia, intentzionalidadea handia daukan sistema bada, eta gero, bere bidean, zailtasuna handia dituena. Baina jarriko dut adibide bezala, adibidez zintanka. Zintankean dauzkagu Gipuzkoako Foru Aldundian etorkizunarekin zen barruan 4 talde. Aldaketa klimatikoari dagokiona, gobernantzari dagokiona, zaintzari dagokiona eta etorkizuneko lanari dagokiona. Talde bakoitzak biltzen ditu gutxi gora bera 15 eta 20 eragile esanguratsuen artean. Alegia, beren espazioetan, beren prozesuak lideratzen dituzten gizarte eragileak biltzen ditu. Eta deliberazio konpartitu bat garatzen ari da, igaz hasi zen, eta deliberazio horrek eramaten gaitu, deliberazio hori ekintzarekin lotzera. Eta ekintza bihurtzen da, deliberazio berrietarako bide, ikerketa ekintza metodologiaren bitartez. Hori adibide bat besterik ez da. Baina importantea da, zeren herri politiken sisteman aurrera egina alizateko, aldaketa inkorporatu alizateko, eraldaketak inkorporatu alizateko, ezinbesteko baldintza da, lankidetzazko gobernantza instituitzea, baina bestalde batetik, eraldaketarako prozesuetan ezagutza berriak inkorporatzea. Berrikuntza, ezagutza berriak inkorporatzea da, baina ez da ezagutza berriak inkorporatzea deliberazio akademiko batean gero kajoian gelditzen direnak. Baizik eta ekintzan diardutenekin, nolabait ere ezagutza hori inkorporatzea. Hori da nagusiki saiakera egiten ari garena. Nola funtzionatzen du honek? Arazo pilo batekin. Arazo pilo batekin. Imaginatu herri politika batzuk definitzerako orduan, zuk deitzen dituzu gizarte eragileak. Eta hasten zara herri politika horiei buruzko deliberazioan. Eta hasten zara deliberazio horren ondorioz zirugia egin nahian. Orduan administrazioa resistentzia gauzka, noski. Zatu ben nola, oain hau egin behar dugula edo beste egin behar dugula. Daukazu, akaso norbait esaten dizuna, eta zergaitik hori zuek egin ordez ez du nik egiten? Ez? Nahiara? Eta orduan esaten zuta, ni nola, hau herri politikak eramango ditut beste espazio batetara tradizionalki nik egin ditut eta. Bueno, zintanka ikasteko gune bat da guretzako. Entzun, ez dago lankidetzazko gobernantzarik, deliberazio konpartiturik ez balin badago eta entzunketa aktiborik ez balin badago. Beraz, hau da, etorkizunarik izen bizkarrezurik importantenetako bat. Gizarteari entzun, gizartearekin egon, deliberazioa konpartitu, eta gero ekintzara eraman elkarrekin hori. Horrek duen, konplexidade, zailtasun eta kontradizio guztiekin. Bigarren bizkarrezurra, Gipuzkoa Lab. Zer da Gipuzkoa Lab? Proiektuak dira. Esperimentazio aktiboko proiektuak. Zergaitik esperimentatu? Ez dagoelako herri politika berririk ezartzerik aurrez ez balin badugu landu. Aurrez ez balin baditugu variable berriekin
gauzak esperimentatu. Aurrez ez balin badugu prototipatu, modu berri batetara lan eginda. Zer da orduan Gipuzkoa Lab? Da, agenda politiko berriko gaiak beste modu batetara lantzeko esparru bat. Zein da modu hori? Lankidetzazko gobernantzaren instituzionalizazioaren ondorez sortzen diren proiektuak. Bai? Nork parte hartzen du proiektu hauetan? 4 eragilek. Gizarte eragilek, administrazio publikoak, unibertsitateak edo ezagutza sortzeko gaitasuna duten gizarte eragileak eta nazioarteko eragileak. Imaginatu dezakezuen bezala, proiektu berrietan 4 eragile horiek lanean elkarrekin jartzen direnean, txispak sortzen dira. Enpresako jendearentzat, administrazioko jendea alper kuadria bestik ez da. Unibertsitatekoentzat, enpresakoak edo administrazioan daudenak, ez gara ezertaz enteratzen eta, mikroenzefaliatik gertu daude. Enpresakoentzat, por supuesto, politikoak inutil batzu beha, baina unibertsitateko jendea ere, esate dute, ez du ezertarako balio. Orduan, hori dena elkarrekin jartzen dianean, proiektu bat garatzen, hori dena gertatzen da. Hori dena gertatzen da, baino, hemendik urte batzutara, elkarren beharra izango dute, elkarren beharra sentituko dute, hori sortzen bali madugu. Hau da, nire ustez, Gipuzkoan, berdin zait debagoien hau mar. Gipuzkoako Foru Aldundia, Arrasateko udala, Eskoriatzakoa edo Oñatikoa dugun erronka nagusiena. Sistema, gobernantza sistema, hauek instituitzea eta elkarrekin lan egitzea. Prozesuak komplikatu egiten dira, prozesuak ralentizatu egiten dira, baina ez dago modurik, ez estruktura berriak sortzeko, ez agenda politiko berri bat aurre egiteko, eta ez da ere kultura politiko berri bat sortzeko, ez balin badugu elkarrekin artekotza hau sortzen. Nola funtzionatzen dute proiektu hauek? Batzuk, gutxi batzuk ondo, eta beste batzuk oso gaizki. Eta oso gaizki funtzionatzen jarraituko dute. Baina funtzionatzen jarraituko dute, impulso politiko bat dagoen bitartean. Eta ez dut uste, inork, edozein delarik, edo zuzendaritza politikoa, hau alde batera utziko duenik, etorkizunean. Ez delako alderdi politiko batek sortu duena, baizik eta delako, herrigintzan, momentu honetan, Gipuzkoako baldintzak ikusita, elementu natural bat etorkizunari aurre egin alizateko. Eta gero daude referentzia zentroak. Eta referentzia zentroak dira, hain zuzen ere, lankidetza publiko-pribatuaren instituzionalizazio formalik importanteena. Zergaitik, dagoeneko, gai batzuetan, Gipuzkoan, lankidetzazko gobernantza eta gai horietan indartsuak garelako. Gipuzkoa gastronomian indartsua da. Oso indartsua da. Aprobetxatu egin behar du hori. Baskolinari zenterrek orain dauka ez, proiektu bat. Ekosistema zabalago bat sortzeko. Erakunde publikoak ezin dute alor hortan indartu nahi balin badute sistema hortatik kanpora egon. Zuk ezin duzu bultzatu nahi balin badugu mugikortasun elektrikoa, KAF, Irizar, Orona, berdintzait enpresa horietatik kanpo egon. Lankidetzan egin behar ditugu gauzak. Zer esanik ez, gai berri batzuetan. 2 aipatu nahi nituzke. Bat da Badalap. Badalap da esperientzia garbi bat eta evidente bat, euskararen bizi berritzea daukagula sekulako erronka, sekulakoa, gure hizkuntzaren egoera benetan kritikoa da. Kritiko horrek egin du, behar bada, elkartzea. Gizarte eragile guztiak elkartu dira, erakunde publiko guztiekin. Komunikazioko sistemak barne. Euskararen gizarte erabilera indartzeko. Zergaitik sortzen da Arantzazu Lab? Arantzazu Lab oso leku zoragarria da, leku berezian dago. Zergaitik sortzen da debagoienan Arantzazu Lab? Kapritxo batengatik, norbaitek ondo gelditu nahi zuelako? Arantzazu Labek dauka misio historiko bat. Momentu honetan, gure herrian. Ez nahi zari Gipuzkoa makarrik, gure herrian. Dauka misio historiko bat. Eta da,
lankidetzazko gobernantzaren inguruan ikuspuntu teoriko eta esperientzia praktikoen ikuspuntutik ezagutza gunerik relevanteena bihurtzeko herrigintzaren zerbitzura egoteko. Ez aldundiaren zerbitzura egoteko. Euskal Herriko erakunde sistema osoaren eta herrigintzaren eta gizarte eragilean zerbitzura egoteko. Eta horretarako sortu da. Misio hori dauka. Erakunde bakoitza bere aldetik ibili ordez, goazen denok elkartzea. Eta goazen lankidetzazko gobernantzan sakontzea. Gaur ni etorri naiz, lankidetzazko gobernantzaz hitz egitera. Hemendik 2 urtetara, ja nire hitzaldiak ez du ezertarako balioko. Edukiko ditugulako gazte pare bat, prestatuak, beste maila batean kokatuko gaituztenak. Eta hori da orain gure obligazioa. Hori da orain gure obligazioa. Arantzazu Labek misio historiko hori dauka, eta sortu diren erreferentzia zentroek ere bai. Bukatzera noa, Aritz. Espero ez aspertzen egitzea. Zerbait esan nahi dut, deliberazio partekatuaren inguruan. Eta gero zerbait esan nahi dut, esperimentazioaren inguruan. Deliberazio partekatuak, prozesu hau darama gutxi ora bera. Eta prozesu problematikoa da. Lehenengoa, guk elkartzen ditugunean gizarte eragileak, beste erakunde publikoetako ordezkariak, espazio berdinean, eta hasten garenean gaien inguruan hizketan, lehenengo problema daukagu, eta da ez garela askotan gauza berdinari buruz hitz egiten ari. Horrek esan nahi du, lehenengo gauza da konpartitzen ditugu konzeptualizazioak, konpartitzen ditugu esanahiak. Hau, funtsezkoa da. Urte askotan, adibide bat jartzearen baliagarria gerta daitekeena, zuk galdetzen diozu jendeari zer ulertzen duen demokraziari buruz, zer dan demokrazia, gure herrian urte askotan definizio antagonikoak eman dira demokraziari buruz. Baina ez bi aktoreen artean, aktore askoren artean, demokraziari buruz. Hori desastre bat. Eta horrek ez du espazio komunik sortzen uzten. Ez herrigintzan, baizik eta beste edozein esparrutan. Horrek zertara eramaten gaitu, lankidetzazko gobernantzaren lehenengo gauza da konzeptualizazioa konpartitu behar ditugu. Eta hortik aurrera, oinarri horiek konpartituz goatz ibilibide bat egiten elkarrekin. Konzeptualizazioaren oinarriak partekatu, ikuspegia, balioak, ikuspegi berdina landu, misio bat egituratu, ekintzaren garapena elkarbanatu, hau asko kostatzen da, baina merezi du, eta azkenik ebaluak eta konpartitu bat egitea. Sistema hipotetiko deduktiboan edozein proiektuk jarraitzen duen bide bera da. Ez da ezer berezirik. Baino, bere konplejidadea dauka izaera ezberdineko eragileak biltzen direnean. Zuk biltzen duzunean prozesu berdinean herri agintari bat, edo zuzendaritza politikoen dagoen norbait, eta kalean bizitza politikotik ajenoa den norbait, prozesu berari buruz hitz egin ahal izateko, bakoitzak jartzen duena espazio diferentetik datorrelako oso diferentea da. Baino, kohesio bat behar da. Eta prozesu hauek lantzen dutena da geroz eta kohesio gehiago. Nik esaten baldin badizu zuei, Jon Altuna eta ni biok ezberdin jazten baldin bagara, hori ez da oso problematikoa. Ez da? Gusto gastronomiko diferenteak baldin baditugu, ez da ere. Horrek ere ez du problemarik. Genero jokabide sexualari dagokionean ezberdinak bagina, ez da problemarik. Erlijio diferentea baldin baduzkagu, problema da? Ez da ere. Oain, ni proposatzen dizut, zergaitik ez dugu hartzen Aritz, eta hor dagoen barranko zoragarri hortatik botatzen dugu. Zer esango zen niake? Eta zeratik ez? Ez da hain ideia txarra. Ez? Claro, astakeria bat esan dut, noski. Ezta? Astakeria bat. Ezingo genuke Jonek eta nik elkarbizi ikuspegi antagoniko hori balima daukagu.
Lankidetzazko gobernantzan antzeko zerbait gertatzen da. Gizakiok dibertsitate maila bat asumitu dezakegu. Gauza askotan, zorionez, erlijioan, jokabide sexual eta berdintzait, jazteko moduan, gure izateko eta sentitzeko moduetan. Baino, oinarrizko ikuspegi funtsezko batzuk elkarbanatu behar ditugu, konzeptualizazioari dagokionean, metodologiari dagokionean, emaitzei dagokionean eta garapen prozesuei dagokionean. Hori gertatzen ez balin bada, lankidetzazko gobernantzarik ez da posible. Eta orain bai bukatzeko, lankidetzazko gobernantzak gutxienez, etorkizuna eraiki zen, 4 eragile inplikatu behar ditu. Gu ez gara gai batzuetan hau hemen esaten dugun hau egiteko. Baina markatuta dago bidea. Eta pixkanaka bagoatz. Erakunde publikoak, gizarte eragileak, ezagutza eragileak eta nazioarteko eragileak. Zergaitik erakunde publikoak espazio publikoaren egituraketan aktorerik relevanteenetakoak direlako, relevanteena ez bada. Zergaitik gizarte eragileak sistema batean trakzionatzen dutelako gizarte zibiletik, nagusiki. Baldintza publikoak ezartzen dira estruktura publikoetatik, baina gizarte dinamika gizartean dago. Ez zaigula, nik deslugu ez nuke konpartituko bidea hori, egitura publikoetatik sortzen den gizarte dinamika bat. Hori da, gizarte baten eriotza, herri baten eriotza. Herri batek erakunde publikoetatik garatago bere gizarte zibila behar du. Eta bere gizarte zibila aberatsa balin bada, saretua balin badago, eutsi egiten dio edozer gauzari. Frankismoan, euskerari familiek eutsi zioten. Gizartea antolatua zegoelako, saretua zegoelako. Gure gizarteak zenbat eta saretuago, orduan eta hobeto. Oin dela urte asko, Estatu Batuetako iraultza ematen danean, Tocquevillek esaten du, Alexis de Tocquevillek esaten du, hau gizarte zoragarria da. Eta ez da egitura publikoan fijatzen, baizik eta fijatzen da gizarte zibilaren aberastasunean. Ezagutza eragileak. Ezagutza eragileak dira funtsezkoak. Funtsezkoak. Unibertsitateak dira funtsezkoak. Funtsezkoak. Gure azkeneko 40 urtetan, unibertsitatearekiko halako desprezio puntu bat gailendu da gure herrian. Egia da, gure unibertsitateak ez direla munduko unibertsitaterik onenak. Baina halako desprezio bat gailendu da. Zergaitik? Ekintzatik desbinkulatuta zeudelako eta bapateko ekintza sakralizatu egin delako. Bai herrigintzan, bai sistema ekonomikoan eta baita ere sistema publikoan. Gaur ordea, ez ginake ausartuko esatea, gizarte aurreratu bat ezagutza sortzen ez duen gizarte bat denik. Ezagutza aurreratua sortzen duten gizarteak dira, gizarte eta herri aurreratuak. Eta horrek eraman behar gaitu, ezagutza prozesuak inkorporatzera, ez bakarrik gure ekoizpen sistemetara, baizik eta herrigintzako beste edozein prozesuetara. Eta hori egiteko modu bakarra dago, elkarrekin lana egitea. Eta ez edukitzea irakasle pilo bat unibertsitateetan, bakoitzak bere ametsak betetzen, artikuluak idatziz. Hori ondo dago. Ezagutza herrigintzaren zerbitzura. Eta hori da daukagun erronka importanteetako bat. Hezkuntza eta unibertsitateak jarri behar dira lehenengo mailan.